Nafarroak 11.000 adinekori baino gehiagori ematen die arreta telelaguntza zerbitzuaren bidez duela 5 urte baino 126 gehiagori. Nafarroko gobernuaren iritziz porrot soziala da milaka nafar deskonturik gabe uzten dituzten garraio publikoko laguntzen blokeoa. Aurretik erositako bonuek indarrean jarraitzen dute, baina gaurtik aintzinera erabiltzaileek txartelaren 100% ordaindu beharko dute. Iruñak bide segurtasuneko planean proposatutako neurrien 189 garatzen ditu lehen urtean. Iruñeko kultur eskaintza eta ondarea udalak fiturren aurtengo ediziora eramango dituen proposamenen ardatz nagusiak. Berso eguna 2025ko urtarrilaren 28an ospatuko dute Lesakan eta dena prest dute bersozale elkarteak eta Bortiretako berso eskolak. Asteburuan puxka biltzean ariko dira etxez etxe eta astelehenetik inauteriak ospatuko dira Itxuren eta Zubietan. Nafarroko gobernuaren telelaguntza zerbitzuak medaiolagatik ezaguna denak 11.006 personari ematen die arreta gaur egun, eta 75 urtetik gorako biztanleen 8,2 ematen die estaldura. Erabiltzaileen 176 inguru emakumeak dira eta guztien 176 bakarrik bizi dira. Guneka gailu gehienak 6.650 Iruñako gizarte zerbitzuen oinarrizko eremuan daude, eta ondoren Tuteran 1.675, Lizarran 925, Tafallan 845, Ipar-Mendebaldean 756 eta Ipar-Ekialdean 264. Ildo horretan 2022an ekipoak berritu ziren eta telelaguntza aurreratua sartu zen. Kontzeptu horrek arreta personalizatua ematen du, persona bakoitzaren egoeraren eta premien arabera eta esku hartzeko plan globala egin ondoren. Eta telelaguntza zerbitzua barne hartzen duten zerbitzu soziosanitarioak hartatu ditzaketen arazoak identifikatzen ditu. Kasu batzutan telelaguntzak gailu periferikoak instalatzea barne hartzen du, personak bere etxean duen segurtasuna areagotzeko eta alarma bat bidaltzen du arreta zentrora. Etxean larrialdi bat detektatzen denean. Gailu horiek etxean egon daitezken arriskua detekta ditzake. Gas detektagailuak, kesu detektagailuak. Era berean, personaren osasunerako arrisku potentzialak detektatzeko gailuak instala daitezke, erorikoen detektailua, pasibotasun detektailua, ateak irekitzeko sensorea, erabiltzailearen jarduerarik eza kontrolatzeko eta zerbait gertatu zaion detektatzeko. Nafarroko garraio publikoren laguntzak bertan bera geratu dira. Atzotik, UPNek, PPek eta Voxek diputatuen kongresuan ezarritako blokeoaren ondorioz. Neurri horrek milaka nafar behartzen ditu, hiriarteko garraioko eta treneko txartelen kostoren 100% bere gainartzea. Eskuinaren erabaki hori porrot soziala da eta Nafarroko herritarrek eskuratutako eskubideak urratzeaz gain atzera pausa dakar mugikortasun iraunkorreko, ingurumena zaintzeko eta despopulazioaren aurkako borrokan laguntzeko politiketan, berretsi du Txibite lurralde kohesiorako kontseilariak. Atzotik aintzinera, Nafarroan garraio publikoa erabiltzen duten personek ezin izango dituzte 2022an jarri zirenetik abian ziren deskontua jaso. Deskontu horiek ordea, mugikortasun iraunkorra sustatzeko eta familiei laguntzeko funtsezko tresna direla erakutsi dute eta bidaiatzeagatik orain bikoitza ordaindu beharko dute. UPNren, Alderdi Popularraren eta Voxen betoarekin 150ko deskontuak kenduko dira errepide bidezko hiriarteko garraioan eta beraz herritarrek prezio osoa ordaindu beharko dute, era berean 100% deskontu amaituko da, tren txarteletan eta orain osorik ordaindu beharko dute. Aurretik erositako bonuek indarrean jarraituko dute, baina atzotik aintzinera garraio publikoaren erabiltzaileek txartelaren 100% ordainduko dute hiriarteko garraioko eta treneko lineetan, eta jada ezingo dira txartelak aurreko baldintzetan eskuratu. Iruñeko udalaren bide segurtasuneko planaren lehen urtean 189ko betetze maila lortu da. Arriskuak hobetzeko, kontzientziatzeko eta prebenitzeko 106 neurrietatik 105 jarri dira martxan. Mugikortasun batzordeak atzo goizean ezagutu ditu hiria mugikortasun aktiboa eta garraio bideak hobetzeko pentsatutako tresna honen urteko lehen ebaluazioaren emaitzak.
Planaren funtzionamenduaren lehen urte honetan hartutako neurrien artean abiadura murriztailea jartzea, oinezkoentzako pasabide handiak egitea, autobus geltoki aurreratuak sortzea eta bideetan seinaleak aldatzea nabarmentzen dira. Halaber, datuen prozesamendu automatikoa, emisio baxuko zonen helburuen definizioa eta abiadura muga duten bizitegi zona bihurtutako espazioen handitzea landu dira. Bide disiplinaren arloan ibilgailuen, ziklomotorren eta motozikleten dokumentazio eta abiadura kontrolak egin dira. Eta desgaitasuna duten personentzako aparkalekuen erabilera kontrolatu da. Iruñak Fitur nazioarteko turismo azokaren edizio berrian parte hartuko dute aste honetan. Madrilgo IFEMA barrutian bertan, Iruñako udalak bere turismo marka berria erakutsiko du. Iruña oso bizia, Iruña bizi-bizirik. Hiriko ondarearen eta kulturaren eskutik 150 herrialde baino gehiagoren ordezkari den publiko profesional bati. Iruñeko udalaren espedizioaren buru Asiron alkatea izango da eta sustapen ekonomiko Europako proiekzio eta garapenerako lankidetzako zinegotzi delegatu Mikel Armendariz, Barnetxea eta Kultur Jai hezkuntza eta kirol zinegotzian Maider Belokire bertan izango dira. Izan ere, hain zuzen ere hiriaren proposamen kulturala San Ferminetatik haratago eta bere ondare artistikoa dira, Iruñeko udalak Fiturrera jotzen duen proposamen turistikoaren oinarri nagusiak. Berso eguna 2025ko urtarrilaren 28an ospatuko dute Lesakan. Egun osoko egitaraua zabala prestatu dute eta berso jaialdirako nahiz safarirako sarrerak agortua daude dagoeneko. Horrela, larunbata urtarrilako 25an goizeko 10etan paratu dute hitzordua. Oinak bidean ibilbidea eginen dute Arriondoa kultur etxetik hasita. Ondoren, berso poteoa eginen dute eta hainbat berso eskoletako kidek abestuko dute. Eguerdian luntxa izanen da Arranon, ordubiterritik aintzinera. Arratsaldeko jaialdian berso gehiago entzuteko aukera izanen dute. 21. mende, 25 hilbeltz berso saio izango da Arriondoan. Kantuan, Alaia Martin, Etxebeste, Amets Arzailu, Santia, Julio Soto, Ezkurdia, Maiane Txoperena Iribarren, Nerea Ibarzabal Salegi eta Peru Abarrategi Sarriona India ariko dira. Gai jartzaile lanetan berriz Alaitz Rekondo Ferrero. Saioren ondotik ere izanen da bestagiroa. 8:30 aintzinera afari eginen dute Linjurren Borda sagardotegian eta apalondotik Manex Pagola eta aurten Bardoak txapelketa irabazi duen Orgu Bortziretako taldearen berso jarriak izanen dira. Eguna biribiltzeko DJa izanen dute Arranon. Ituren Aurtiz eta Zubietan hasiko dira poliki-poliki inauteri giroan murgiltzen. Hala ere, astelehen eta asteartean izanen dira ekitaldi garrantzitsuenak. Asteburuan puxka biltzen ibiliko dira etxez etxe. Urtarrilako 27 astelenean goizean Gozaldu eta Zubietako Joaldun Mozorro eta Karrozek Aurtiz bisitatuko dute. Salda hartu eta Iturenera joanen dira. Desfilea bukatu eta gero bakoitza bere herrira joanen da bazkaltzera. Arratsaldean musika izanen dute eta gauean afaria. Asteartea urtarrilaren 28an goizean Gozaldu eta Iturundarrek Zubietarrei bisita eginen diote. Aurtizen geldialdia eginez. Salda hartu, desfilea egin eta bakoitza bere herrira bazkaltzera itzuliko da. Arratsaldean musika izanen dute eta gauean afaria. Asteazkenean urtarrilaren 29an Zubietan kontuen eguna izanen dute, goizean puxka biltzea eta gosaria eta arratsaldean joaldunak Iturenen bazkaria eta ilunabarrean puxka biltzen afaria eta olako taldearen kontzertua. Aurtizen berriz bazkaria, puxka biltzea eta afaria. Otsailak 1 larunbatean Iturenen kontuen eguna, eguerdian dantzak eta herrikirola ekitaldiak izanen dira. Bazkaria, Julio Soto eta Joanes Ilarregi bersolariekin eta musika gauera arte. Aurtitzen zahar afaria eta dantzaldia akordiolariarekin. Otsailak 2 igandean Aurtizen kontuen eguna izanen dute bazkaria eta inauterien amaieran. Gogoratuko dugu astelenean Iturenera eta asteartean Zubietera urtero hurbiltzen den jende kopuru ikusita arazoak sortzen direla ibilgailuak aparkatzeko tenorian. Azken urte hauetan auto handiz izaten dira Donezte eta Leitza lortzen dituen errepidean gaizki aparkatzen direnak. Eta honek arazoak sortzen ditu. Hori ikusita Ituren eta Zubietako udalek elkarlanean arazo horri aurre egin eta autobus lanzadera zerbitzua antolatzen dute.
Aparkaleko antolatu dute Donestebeko eskolako futbol zelaian eta handik urtarrilaren 27 eta 28, hau da, astelehen eta asteartean, 9:30 12 Donestebe Itxuren Aurti Zubieta ibilbidea ginen du autobusak. 12 ordu batetara Donestebe Itxuren ibilbidea eta 3:30 aintzinera Itxuren Donestebe ibilbidea. Joan etorriaren prezioa €3 da.